Nor gara, zer egiten dugu eta non gaude Nafarroako gizarteratze enpresak. Gizarteratze enpresa ez da edozein enpresa. Iragaitzazko enpresak gara. Gizarte bazterketako egoeran dauden pertsonek prestatzeko, lan egiteko eta lan merkatura tresna berriekin itzultzeko benetako aukera aurkitzen duten guneak. Gure helburua ez da ekonomikoa. Bazterkeria jasaten duten pertsonen gizarteratzea eta laneratzea da. Laneratzeko ibilbidean, benetako enplegua, laguntza eta prestakuntza uztartzen dira. Pertsonak lan erabilgarria eta kalitatezkoa egiten duen bitartean. Nafarroak gizarteratze enpresak ditu lurralde osoan banatuta. Iruñetik Erriberara, Pirinoetara eta Baztanera, Tafaiara eta Lizarraldera. Gainera, guztiok osatzen dugu EINA, Nafarroako gizarteratze enpresen elkartea. Elkarte honek gure jarduera bultzatu, koordinatu eta ezagutarazteko lan egiten du. Bai eta gizarte bazterketako egoeran edo arriskuan dauden pertsonen gizarteratzea sustatzeko ere. Nortzuk garen eta nola lan egiten dugun jakin dezazuen nahi dugu. Alama Zintruenigok hondakin plastikoak altzari bihurtzen ditu eta montaia industrialak egiten ditu ekonomia zirkularrean oinarrituta. Bizi Navarrek zerbitzu anitzak eskaintzen ditu, hala nola, hiri altzarien instalazioa, eraikuntza, lorezaintza eta ingurumen lanak. Karrantza Delgadok industriari zerbitzuak, atezaintza zerbitzua eta garbiketa zerbitzuak eskaintzen dizkio besteak beste. Ekosiembrak, nekazaritza, abeltzaintza, erlezaintza eta lorezaintza arloetan zerbitzuak eskaintzen ditu, bai eta instalazio fotovoltaikoen mantentze lanak ere. Eurolanek, inprenta digitaleko eta offseteko soluzio integralak, irudi korporatiboa eta diseinu grafikoa eskaintzen ditu, baita panel, olana eta karteletarako tamaina handiko inprimaketa ere. Ultzama baserri eskolak era guztietako konponbideak eskaintzen ditu landa ingurunerako, eta ingurumen turismo hezitzaieko proiektu berezia garatzen du. Hyundainek arotzeria propioa du, eta gainera, zerbitzu ugari eskaintzen dizkie enpresei eta administrazioei, lorategiak eta espazio publikoak diseinatzeko eta mantentzeko. Inserlantxok, eraikuntzan eta birgaitze sektorean lan egiten du Nafarroa osoan. Joseneak, ekonomia zirkularreko jarduerak, laborantza ekologikoak, infusioen ekoizpena eta lorezaintza zerbitzuak egiten ditu, besteak beste. Lakoran, garbiketa profesionaleko, mantentze industrialeko eta atezaintzako lanak egiten dituzte. Malerreka Common zerbitzuak landa ingurunean garatzen du bere lana, ingurumen zerbitzu ugari eskainiz, baita instalazioen eta eraikinen kudeaketa integrala ere. Mejana Gurmetek Nafarroako Erriberako barazkiak landatzen ditu bere baratze ekologikoetan, eta katerin eta ostalaritza zerbitzuak eta kudeaketa eskaintzen dizkie kolektibo eta partikularrei. Nabut Nafarroak garbiketa zerbitzu profesionalak eskaintzen ditu, baita kateringa ere, El Fogon Errante markaren bidez. Zerlainek eraikuntza eta mantentze zerbitzuak eskaintzen ditu, baita landa ostatuen kudeaketa ere. Transformak arreta integraleko eta mendeko pertsonen zaintzako zerbitzuak garatzen ditu. Emausko trapuketariak hondakinen bilketan, hauen berrerabilpenean eta salmentan espezializatuta daude. Barazdinek, zerbitzuen, industriaren eta eraikuntzaren sektoreetarako egiten du lan. Xilemak catering profesionala eskaintzen du, etxez etxeko eta ekitaldietarako zerbitzuekin. Lagunbidek, bigarren eskuko objektuen bilketa, birziklapena eta berrerabilpena eskaintzen ditu, baita enpresentzako eta komunitateentzako zerbitzuak ere. Incluyendo capacidades enpresak, plastikozko konponketak egiten ditu, jasangarritasun ekonomiko, sozial eta ingurumeneko irizpideen arabera. Laiatzen, metalaren sektoreko enpresa bat da. Kalitatezko zerbitzuak ematen dituena, sektoreko profesionalen lana eta esperientzia, bazterketa arriskuan dauden pertsonekin uztartuz. Enpresa hauetako bakoitzak erakusten du enplegu duina sor daitekeela, kalitatezko zerbitzuak eman daitezkeela eta ekonomia eraldatu inklusiotik abiatuta. Gizarteratze enpresak, azken finean,
inoratzean gera ez dadin ezinbesteko tresna dira. Bazterketaren eta etorkizun posible baten arteko zubia. Izan ere, enpresa egiteko beste modu bat, gizatiarragoa, inklusiboagoa eta lurraldeari lotuagoa posible izateaz gain, hemen dago.